zoragarria kantua, bai horixe, baina zergatik gustatzen zaigu hainbeste. Ea zer dioten Gazteako musika adituek, eta Jon Gotzonek. Einke norbait hartu dizu eta lapurtu du zerezako ilargia, jodete, gero hori altza egin behar da, ez, claro. Baina pensatzen politena da, Ez da maite zaitu hemen ilargira eta vuelta bezi da. Zuretzako hartu du eta lapurtu egin du ilargia. Que si lo pillan, claro, rapatzen badut. Nera bezaruen bentzat izan zen, kantu potentia. Gainera Kentzazpikan kontzertu handietan jodu, akordatzen ez beste kontzertu erraldoi bat ere matzuten. Okerrez baldin banago noukamen izan zen ura, ezta? Norbaitek kantu bat egiten duenean nahi du norbaiten gana iristeko. Zenbat eta gehiagoren iristen zaren hobe, ezta? Ja, baina hori ni berda ordea. Errexe emateu, baina horraiatu berda, eta talde askori egozte zaie hori, baina guretzak komertzialtasun hitzorre gaina ez du zertan txarra izan behar.